herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Bai, beni Perin Ferriol naiz, bada orain 4 urte elkartean naizela, jauteri eta sorgin gaua antolatzen duen elkarte hortan, eta bere zendaiarra naiz, baina garai batez ziburun bizi nintzen, eta orduan lagunekin elkartean sartu nintzen. Ni Idoia, beraz, ez dakit, uste dut 10 urte hor naizela, nire aizparen bidea segitu nuen, hor baitzen elkartean dola mementu bat, bera, eta gero, bai, zekide aktibo gira, elkartzen gira bilkuretan, jauteriak baino 6 hilabete lehenago, eta ara, orain lagunekin taldean, elkartean. Hasteko pixkat esplikatzen alduzi, nola pasten den, sorgin gaua eta zehazki nola pasten den ekitalde hori? Beraz, ekitaldi hori aldi oro iauteri nagusiaren bezperan egiten da, beraz Donibaneko iauteriaren bezperan, ziburun. Eta orduan elkartzen dira hor elkarte desberdinetako kideak, eskualdekoak, beraz bada begiraleak dantza taldea, joaldunak ere biltzen dira, eta beste pertsonai batzu, hola, hartza, akerra, molako pertsonaiak. Eta beraz, ziburuko plazan elkartzen gira lehenik, trago bat edateko. Eta ondotik hasten da desfilea, beraz ziburuko plazatik abiatzen da, karriketan gaindi. Eta egiten dira hola geldialdi batzu, zeinetan begiraleko dantzariek dantza egiten duten, bai sorgin dantza, baina beste dantza hainitz. Joaldunak izaiten dira desfilearen buru eta eramaile. Eta bukatzen da beraz desfilea berriz ere ziburuko plazan, su handi baten inguruan. Eta hor mutxikoak dantzatzen dira, dantzariek berriz ere dantza egiten dute. Eta ondotik hasten da pixkat gaueko programazioa edo, kontzertuak egiten ditugu hor plazan, xapitopean. Eta izaiten da biztanena jatekoa eta edatekoa. Erraiten alda, besta hori zinez iauteriari lotia dela, eta txemaiten dira iauteriko personaiak ere, nor ikusten alda besta horretan? Egia ezan ez da inbeste pertsonaia ikusten, sorginak, dakit iauterietako pertsonaia edo mitologikoa den egiago. Hartza heldu da batzutan, ez beti, gero agertzen da ere batzutan zezen gorri, beste mitologiako pertsonai bat, akerra aldiz bai hor da urte guziz. Bai, gehiago dira mitologiako pertsonaiak iauterikoak baino, gau hortan. Eta suak ere badu importantzia handi bat, egun hartan, eta iten ditu irudi ederrak ere? Ba, irudi biziki ederrak, eskualdeko argazkilariak biziki maite dute ere horrego itea eta argazki ederrak hartzea. Bai, su horrek horretarazten du garaiko akelagia, eta bai, egia da, jaiten bezala Perinek, orain pixkat lehiaketa da, nork egingo duen aurtengo argazkirik politena, hor baikiragu argiekin ere ez dugu ezan, baina joaldune guztiak badute argi bat, eta sorginek ere, pixka bat desfilearen bidea argitzeko edo, eta bai, argi horiekin jorzatzen dira, eta hor dira, argazkilariak bai, su jentzale. Besta hori sortu zen, uste dut 1980an, esplikatzen alduzi pixkat, memento hartan zendako sortu zuten besta hori, eta nola pasatu zen? Gu ezkinen horre garaian, baina artxibok egon dira eta kalakan hartu gira lehengoko kideekin, eta jauteri elkartea sortu zen 1980 urtean, nahi izan zituzten jauteriak behitz piztu, eta 10 urte berantago gutxi gora bera, pentsatu zuten betzela aski egun bakarriko programazioa, eta nahi zuten pixka bat hori pixkat ahonditu edo dinamizatu, eta sortu zituzten beraz bi ekitaldi berri hartzaren eguna, jauteriak baino haste bat lehenago ospatzen dena, eta sorgin gaua.
Eta hori zen pixka bat, iauteriak dinamizatzeko eta baita ere sorginen omenez zerbait egiteko, ziburu egiak ukan baitu garrantzia historiantzeak, sorginek badute tokia bertan, eta hori da kondatu diguten hasteko. Sorginak frango aipatzen dira, egun, literaturan, zineman, pixkat bada moda bat, behar bada ere, ez dakit nola ikusten duzien ziek hori. Baina zien ekitaldea ikartzen du beste zerbait, nola ikusten duzien? Ez dakit beste zerbait ikartzen duen, mea hasteko ustut moda aski behia dela eta sorgin gauak behar bada, ez dakit. Sortzailak ez dira intzindari izan, baina nala ere, garaian duela 20 urte agian gutxiago aipatzen ziren, eta ezberdintzen ziren ezagutzen ditugun sorginak telebistan ikusten ditugunak, eta guk gure kulturan ezagutzen ditugun horiek. Ekitalde hori lotia da erranduzie, historiaekin, baina denbora beran da ez da bizki zaharra, berria da, azkenean. Erraiten aldara, tradizio berri bat dela, ez dakit nola ikusten duzi hori? Bai tradizio berri bat da, tradizioek behar duten noizbait sortu, azken finean, eta alere lotua izan da jauteri ekitaldiari, eta jauteriak beti egin izan dira Euskal Herrian. Eta bai, pentsatzen dut, behia dela eta beharrezkoak direla tradizio behiak sortzeaz, eta batzu desagertzen dira, batzu berpizten eta batzu sortzen ere. Denak dira baliozkoak, eta orain sartzen ari da ohiduretan. Eta tradizio bat berriz pizten delaik, badea, pixkat eta beldurra folklor baten sartzea, zer da gakoa zien ustez ez folkloran sartzeko? Bai, egia da galdera hori biziki importantea dela. Nik uste dut elkarte mailan, beraz, elkarlanean eta eskualdeko elkarte euskaldunen artean egiten delarik baduela zentzu. Azkenean, gu baikira orain euskal kulturaren eramaileak, gauza initzen artean, baina ez dakit uste dut baduela zentzu. Hortatik abiatzen bagira, hasteko. Publikoa aipatzeko behar bada, ez dakit norden heldu egun hartan, bakarrik jende batzu zautzen dutena dianik eskual kultura edo beste jende batzu onkitzen dituzi ere? Nik erranen nuke sorgin gauera heldu dela ala ere jende euskalduna, bertakoa eta bai, euskara biziarazten duten jende hainitz. Biharamunean, iauteritan erranen nuke pixkat mixtoago dela eta hor zinez badela denetatik biharamunean, hor iauteri nagusian. Bai, ahuntados, nik rango nuke sorgin gaua aski errikoia dela. Aperitifa denboran hor dira ere bai ikastoletako ikasleak, haien gurasoekin, eta heldu direnak dantzatzera, eta bai, oroak jango nuke denak elgar ezagutzen dugula beste horretan. Gero bada batzutan beste publiko bat, baina heldu dena kontzertuetara edo hola, baina beti egoten da euskal giro bat beste horretan. Azken urtetan bada iauteri buruz berpiste bat eskolegian, eta zik nola ikusten duzie parte hartzen duzie, ziek ere, pentsatzen dut? Beraz, parte hartzen dugu Donibanekoan bai. Nik Endaiako adibidea emaiten aldut behar bada, zenta Endaian ere iauteriak ospatzen dira, eta dola guti hori behiz sortzeko gogoa bazen euskal zerbait, orduan dantza bat, pertsonai batzuekin eta hola, egia da bai moda edo azken garaieko beheskuratze gogoa behar bada, edo bai, azkenan egia da, guk ere uste dut parte egiten dugula, parte girela. Bai, parte gira, baina aitortu behar da zaila dugula. Zaila, iauterietan bada jende hainitz, urbiltzen da hauzia entzutera, baina jende hainitz publiko gisa, eta guk eskatzen duguna ez da publikoa da jendeak parteak dezan, eta desfilearen parte izan daitezen, eta hori dugu oraingo ejonka saiatzen gira elkarteak, deitzen banaka mezuak igortzen, zatozte, elkarte batzuak parte hartzen dute eta horrek plazer egiten du, baina gero adibidez gurasoa hainitz, heldu dira haien aurrekin, aurrak beziturik eta gurasoak ez, eta pixkat urte batzutan bilakatzen da desfile bat nun publikoa egoten den bazterrean, eta ez da bat ere guk nahi duguna. Guk nahi dugu izan da harin besta egikoi bat, denek parte hartzen duten, eta hori pixkat zaila da. Eta justuko ize behar da egin, pixkat gauzak mugitzeko?
Deia jauterietako data usu erortzen da be Frantziako beste eskualetako oporrekin betan. Eta gure eskualdean badakigu jende hainitzit heldu dela garai hortan, beraz hor deia bada publiko bat. Eta ez, guri segitzea pixka bat, be elkarten gibeletik egotea, mezuak igortzea, motibatzea. Hor aurten lehen aldikotz jauteri egunean, orain arte egiten zen afari bat, baina salatxipi batean, eta hor aurten lehen aldikotz egingo dugu afari handiago bat, karpa handiago batean. Helburua da be justuki elkarte guztiak hor afaltzeko aukera ukan dezaten. Bon, ara, guri asmatzea gako behiak dena gurekin elkartzeko. Baina badala nauno. Eta senditzen duzie barkatu. Eta badela galdera bat, kostaldean zerbait egiteko jauteri denboran eskual kulturari zerbait lotia dena? Ez dakitze galdera ona. Gero guk zaila duguna ziburunez, baina Doribanen zabaitez badira euskaldunak, baina ez da egiko etxe euskaldun bat, beraz gu hor gira gure ekitaldiarekin, eta pixkat, ez dakit, konten dira guk egiten baitugu eta guk antolatzen baitugu, baina ez dute interes handirik horretan ejango nuke. Hala, justu jaten digute kasue jaiten duzuenari hauzian, baina bestela, eta toki guzietan bezala orain diru laguntzak muguzten dituzte, guri ala gertatuko zaigu ere, beraz, ez dakit. Erriko etxetatik hasteko ez dakit interesa handia den, gero, jendeak eta gazteak parte hartzen dute, baina egia da, Donibanen zaila dugula publikoa atxematea. Sogin gaueko publikoa hori badugu. Ez dugu aipatu antolakuntza, zik elkarte bat zizten, lehenbizikoak hor zirenak astapenean ez dira hor, pentsatzen dut egun, beste batzuk sartu dira, transmisioa nola pasten da belaunaldiren artean? Ejan duzun bezala, astapenekoak ez dira hor, eta gu sartu gira, hor, ejango nuke elkartean, badirela pixkat bi belaunaldi, gu eta pixkat zahagokoak, eta horiek sartu zirenean, ziren ala ere astapeneko zonbaitzu, eta horiek hartu zuten egeleboa, eta geroztik azkenean transmisioa hola eginda, ohiturak atxikitugu, eta egia ezan ez dugu gauzandirik aldatu, justu ari gira lehen bezala, eta lehen goko maneretan. Hori da, ni sartu nintzen duela urte beraz, eta ikasi dut, zuek entzunez, eta orain behar ditugu gazte batzu ere beraz, biztan dena, beste elkarteetan bezala, atea irekia da, nahi badute gazte batzuek sartu elkartean, transmisioa egiteko eta segitzeko aintzina. Ostion ez ditugu aipatu bat ere, jantziak adibidez, nola pentsatzea izan dira astapenean soginen eta jantzi horik? Hori egia eganenik, ez da irakurri dute jakiteko, gu hasi gira eta hola egiten zen, eta irakurri dudanez, beltzez, hori badakit, beltzez jantzten garela, mezendako, pentsatzen baita garaiko emazteak, beltzez jantziak zirela, zikina ez ikusteko azkenean, eta gero bada, beraz, justu, jantzi beltza, eta gero bada xapel hori, eta xapel hori da lehengoko, azkenean hori zuten ojazia, da hori zuten buru gainean, eta horrek baditu ejanai ezberdinak, deia badu forma faliko bat, eta beraz, ez banaiz trompatzen, haintzineruntz begiratzen dolarik xapela, horrek ejanai du sorginaren edo emaztearen bihotza hartua dela, goiti begiratzen duelaik, sekatzen duela, eta irakurri nuen ere, gibeleruntz delaik da alarguna dela. Hori. Eta hori da jantzia, eta horrek behitza hartzen du ere. Eta garai batez, ziren ere, heldu ziren sorginez jantzia, sorgin gaiztu eta Halloweeneko jantziekin. Hori saiatzen gira pixka bat ere baztertzen. Kasu maiten duzia jantzietan, muga batzu ezartzea, hori da, eta ez da nola nahika, niten ala, eta...
Bai, alden einean biztan da, zenta ez dugu horren inguruan hainbeste komunikatzen, baina jendeak ikusten du nola jantziak giren, gu elkartekoak saiatzen gira untsa jantzten, begiko dantzariak ere hola jantziak heldu dira, beraz egia da, ikusten dela jende hainitz jantzia manera hortan. Eta egiten ditugu ere urtero astean zehar lehenago xapelak egiteko tailerak. Aurten ez da segur, baina iaz eta intzineko urteetan egin izan dugu bakoitzak fabrikatzeko eta bere xapela. Ez dakitun geroa nola ikusten duzi, besta hori badu, ezan dugu, berroita hamar urte, berrogei urte, berroita bost. Zin ustez, segituko du, luzaz, edo badu, nola ikusten duzin geroa? Espero dugu, biztan dena, baina gero nola ikusi ez dakit. Nik ez dut ikusten nola jasoin berezirik gelditzeko. Egia erran, beti ala ezagutu dugu gaualdi hori, eta uste dut, erraten duzun bezala, ez da jasoinik gelditzeko, bada dinamika on bat, jendea urbiltzen da, jendeak badu interesa egun horrentzat. Eta egia da urte batetik bestera gauzak sumeagoki edo handiago egin izan ditugula hainbeste baldintzen arabera, baina sumeki bada ere segituko dugu. Bada bukatzeko, ez dakit baduzi anekdota bat edo pixkat berezia edo memento bat maite duzuena partikulazki besta hortan? Izan dugu urte bat, orain joitzen naiz, lehen ez nuen baina, urte bat nun kriston kaskabaja hasi zen, beraz begiko begiraleak taldeko aur guztiak joan ziren, denak eskapatu ziren, eta joaldunak desagertu ziren. Azparneko joaldunak, eta oartu ginen, segitu zutela ez dakitzen bat denboraz egin zuten animaleko itzulia ostatutan sartu, eta berritza gertu ziren ordu bat berantago plazan, eta ne horketzituen segitu, ez ginekien nuntziren, beraz, badakigu horiekin segitzen balin badugu, beti izanen dela desfile zerbait, nahiz eta aroa ez lagunukan. Ez nik biziki maite dut desfile hori, hor badira ziburuko karrika batzu biziki politak izan tunel edo, eta egia da ni hasteko biziki ukitzen hau desfilearen leku batzuetan desfilea basatzen delarik ze dejaden, hola, bada zerbait biziki mistikoa maiten dut izan argi aldetik edo fezakit, bai. Aipatu dugu sordin gaua, ostuan erraiten zini, bada ere izbat erraiteko iauteria, eta bada iauteri normala, onduan ere, gero hauzia eta hori denak nola pasten da? Biharamunean beraz larun batean iauteri nagusia ospatzen dugu, hortan berriz hor dira joaldun, zigante, desfileko partaide, desfilea biskatera maiteko, badira baita ere hor elkartea initz, ala ere, hainitz egiten zinuen, depende, baina badira elkarte ala ere, kaskarrot banda, Ezkarramutxea antzerki taldea, eta begi iralekoak ere taldekoak hori izaiten dira. Eta beraz, abiatzen da ziburutik desfilea, eta hor luzeagoa da, ziburu eta Donibanetik pasatzen baita, eta bukatzen da Donibane loitzuneko plazan, eta hor desfile guztian eramaiten dugu zanpantzak gurekin, eta beraz auzia egiten diogu Donibaneko Luisa Malau plazan. Eta hor egitzen dugu, usaian, beti obendun baita. Dantza egiten diogu pixkat inguruan, eta gero joaiten gira, aurten berritasuna joanen gira Fos plazara. Orain arte sardina egetegian elkartzen ginen, eta orain beraz Fos plaza hortan afalduko dugu, aperitifa izanen da, baina afari handia, espero dugu jendetsua, eta animazio zonbaitzu. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.